Ala ere, ala ere, eta bromas aparte, eskaintza hori serios, seriotasunez, luzatu nahi dugu. Euskadi dituen erronka handien inguruan, herri akordio zabalak lortzeko eskaintza. Zeintzuk dira akordio nagusi horiek? Entzun duzue, lehendakariak esan du. Ba, iragan ostegunean lehendakariak azaldu zituenak, eta ez bilduren amezkeriak, lehen mailako arreta, hezkuntza hitzarmena, erronka demografikoa, energia ituna eta aurrekontuak. Gure borondatea adostea da. Eta borondate hori berbera aurkitu nahi dugu Euskadiko gainerako indar politikoetan, bildu barne, nola ez. Ia egia den, ea benetako borondatea azaltzen duten. Gure benetakoa da, gurea benetakoa da, gure eskaintza zintzoa da.